Gertatu alzaizu? Estresak, gatazkek edo gainkargak lanean eragiten dizutela sentitzen duzu? Kontzentratzea kostatzen zaizu, denak amorratzen zaitu, eta barrutik estanda egiten duzula sentitzen duzu. Hori ere, osasuna da, zure osasun emozionala, eta zaintzeko moduak daude. Lehen laguntza emozionalerako botikina aurkezten dizugu. Tresna errazak, une esaietan laguntzeko. Tentsioa, jasarpena, beldurra, antsietatea edo laneko gatazkak dituzunerako. Az gaitezen erlazatzeko teknika azkarrekin. Hartu arnasa sakon, isilune kontziente batekin. 3 arnasketa lasai aski dira hobeto sentitzeko. Geldo arnastu. Are motelago bota. Zure arnasketa aingura duzu ekaitzaren erdian. Orain, izena eman sentitzen duzunari, zer gertatzen zaizu zehazki? Antsietatea alda, frustrazioa, amorrua, tristura, izendatzea konponbidearen hasiera da. Orain, idatzi. Sentitzen duzuna idaztea, gertatzen zaizuna askatu eta prozesatzeko modu bat da. Mugitu, luzapenak egin, ibili, minutu bat bada ere. Gorputzak adimenak harrapatzen duena askatzen laguntzen du. Ez ahaztu laguntza sarea. Hitz egin norbaitekin. Konfiantzazko kontaktuak, laguntza lerroak, delegatuak edo profesionalak. Ez gorde dena. Bilatu epaitu gabe entzungo zaituen norbait. Batzuetan, hitz egitea lasaigarria da. Azkenik, ez ahaztu ongizate baliabideak. Zeozer positiboa ekarri gogora. Pentsatu ondo sentiarazi zintuen zerbaitetan. Lorpen bat, abesti bat, maite zaituen pertsona bat. Orain, kosta arren, segi hor. Ez da ahulezia, osasun emozionala da. Osasun fisikoak bezala, zaintzak behar ditu ere. Botikin emozional bat izateak ez du dena konpontzen, baina lagundu diezazuke. Gutxienez, laguntza askatu edo aldaketa bat egin arte.